Epa laudok hemen gaude buelta kruzadekin zeiagorekin Nafarra erresuma aurrera eramanez. Eta bueno, neu hau zuentzako edurazki egun batzuk pasa dira ja aurreko saiatik neu iaia jarraian galbatzen dago. Goekin geratu naizelako goizean, niretzako arratzaldea da orain. Eta aurreko saioa goizean grabatu dut. Baina zera, goekin geratu naz eta hemen nabil. Estefania Jimena murió. Bueno, vale, ez dago inolako arazorik. Gure alaba osasuntsu dabil, vale. Mi señor, deseo interceder por uno de tus prisioneros. Sin duda, una muestra del... Que no puedo diplomáticamente. Burua, bueno, oraintxe tanda pizkat tropak errekuperatzea eta Salerno bere ganatzea. Zurazki itxarango dugu besteak beste eta lehenengo gaztelu hau. Madre mia, vale, sartuko daiz baina zaitasko interesatzen egia esan da. Ah, ondo. Ostia, tipo honek dauka... Zurazki itxarango dugu gaztelunen hobekuntza hau, utxirenen hobekuntza hau amaitzera. Vale. Inkotesgarria delako, lan tropa gehiago ditugu. Ostia, zespimiako armada bat. Nik ez nahi sartuko. Invasores de Ceuta. Vale, ea ere sentatzen ezin pizkoatxo bat Espainiatak zeratzen dena bereganatzen. Eta lan ja gutxo gara Espainia askatuta egongo litzateke. Bueno, ia askatuta dago, baina bueno, pizkatxo bat falta denez, ba askatzen bukatzeko. Eta bueno, orain helburua da Salerno eta gero hau. Tipo honek ez neban ebiltzartu dauka... Bai, aliantza... Pizten de pacto ofensivo contra Sacro Imperio. Gogorra izan portitza, gogorra izan daiteke hemen guda, Sacro Imperioa... Indartxo da. Eta zaiten duten moroak papadoa eta usor da. Ah, Pisa, vale, Pisako Republika. Zer nahi dute guztiontara tipo hauek? Italiaruntz joateko, eskata. Lehenago Venezia. Kroazia. Ducado de... Ah, vale, otra ducado eta oda reino. Vale. La guerra... Esan ditugu torpak. Vale, basaionak badaude kompleto. Gureak ez. Ez, hau ez nuen nik usin erratu naz, hemen hau, hauekin ere dago gudan. Ez, joder. Gazteluarena, kontxo, bale, erdizka dabil oraindik. Hori da jakin nahi nuena. Hile eginda gure kapellana. Capellán, va listo. Sacro Imperioarekin ere dago, enpuioz dago saltuta.
Madre mía. Esto da kandidato hortik, hemendik zeu, adibidez. Eta komandanten artean, ba, zeu. Eska, defentsan eta bar jakintxoa danez. Eta behin Salerno bere ganatuta ja hemen, egin dezakegu reklamazioa. Hori garrantzitsua da baita ere, hor dirutza dagoelako, erretitik, bueno, dirutza. Lur bat gehiago eskatalulako baielako esaten den bezala. Victoria, ongi. Vale. Gure hirugarren seme bat izan dau, ondo. Baina gure alaba bere emaztarekin 0 oraindik, Matar al rey. Ah, muy bien, me quieres matar. Quieres matar a tu padre. Qué bonito. Bueno, el temple, pues. Propietario. Enemigos ditut konplotak nire kontra. Venga, dirua solandeko gula momentuz. Jodia 8.000 soldadu. Lerroa de Salerno. Venga. Aterako ditugu tropak. Torri hona batzeko, eta aterako dugu flota baita ere. Torri hona. Torri hona. Torri hona. Vale, eta hemengokoak gutxi zaretenez momentuz horran mantendu. Sobrevive fuera. Vale, Salerno batik guda da. Salernoko tipoa, ba, 2.000 soldadu ez dago txarto. Vale. Txo nahi den, baina azkenean zenbat josten doa, 3,3, 12 egunero, vale. Zueko adibidez, zueko batu. Aceptar. Vale, borrando automático. Batu ona sartu, venga. Zuek. Ona. Tipo hau? Ah. Vale, koita du hori. Kabroi hutsa. Baina, bueno, vale. Orain armada ona. No. Venezia, sartu da gure kontra, benetan.
Bueno, irasita dago, beraz ondo. Nese hortik alde egiten du. Guk hauek akatu behar ditugu gainera. Vale. Hala, peneseren bila. Vale. Perfecto. Eta orain Salerno bere ganatzera. Gobierno en Navarra. Tropa ezin baino behagoak ditugu eta... irabazi dute pisakoek azkenean. Ostia, nire alabeile egin da? Ah, ez, joder, ze susto. Txo, ya noiz dekozun semetxo bat, Vale. Egunero 4,6. Agobe ikusten dudanez, Salernorekin defendiendo contra el Mir. Vale. Bueno, ondo da Salernoren konkista. Luego cartito eta bat. Egon, de Kapua. Kapuako tipo hau... Zeratu da, ja, biliten edirutan. Teko pili bat fama hori bai. Bizantzen Imperio Kroazia konkistatzen. Eske dabil, Bizantzen Imperio dabil pixkat jodiuta. Egia esan da. Suposatzen da Otomanoen 1400 pikulu arti irabazi aguantatu zuela eta dago pixka bat kaskata oraintxe bertan. Ostia, nondik atera ditu 6.000 tropa Salernok? Nire kontra teorian denak ez dute jolasten. Salerno ikusten duna ez ditu... Eta denek egiten dute nire kontra... Ostia puta. Denek egiten dute nire kontra. Sortu bizka batekin nik harinago konkistatuko dut bere lurra. Buf! Hau gogorra izango dira bastea. Irabazi dut. Karo, hori da, argi eta garbi. Ez dute denek nire kontra egiten, bakarrik Salernoko soldaduek. Vale, eta orain, ofrecer la paz. Eta Salerno gurea da. Ongi. Salerno gurea da. Eta orain hemen dekogu, Ducado de Salerno, de Iurbe. Vale, Tarento ya eskatu aldezakegu por derecho.
Vale, hori ona da. Dukado de Kapua eta Dukado de Salerno nireak dira. Vale. Ondo, orduan. Hau nire kontrolpean dago, tipo hau. Eta, bale, Dukatua bera dauka. Zenek egin dudana da, zuzenean bere ganatu. Vale. Eta nik balen daukate reklamazioa, Bizkaiaz aparte, bueno, Toledoz aparte, Alto de Aragón aparte. Hau dira gerra internoak. Eibora. Daukate hemen Tarento. Nik tipo neri... Evocar, a ver... También niko neri... Vale, hemen declarar guerra por Tarento de facto. Ez ditzateke inor gehituko. Ez ditzateke inor sartuko. Principios. Bueno, interesgarria da. Salernoko gaztelua zelan dago. Ba, nahiko ondo defendituta horrek posten dago. Joder, motorreki, campo de entrenamiento, defensa de caballería. Kapuako gaztelua nahiko ondo dago. Zona de entrenamiento de caballos. Vale. Vaya ya. Vale, hau ingo dugu. Vale. Vale, Salerno bere ganatuta. Horain da haien arteko gudetan, baita ere mendik ikusten dudanez. Saken Imperio Roma Tarraia... Frantziarekin gudan, no? Baina, tipo hau dekote? Oh, apurtute aliantza defentsiboa. Kalabriakoek be? Oh. Pasiko gara hemen. Vale, udan dago, vale. Ideia da hemendik joatea prestatzen. Nire alaba destitu naiz hemerik edo ze hostias. Ideia hemendik joatea... Txera. Prestatzen Apuliak bereganatzen joatea. Pizkanaka. Vale. Eta orain egin dezakegu baita ere, hau da, sartuten azken aktualizazioan sartutena, behitu pizza. Pizzarekin dauka horren negozioak, puesto comercial. Grave mercantil. Hain daitezke hauek. Eta hain daiteke ere puesto defentsioak eta bar, bueno, goza berri hauek. Baina, Nafarroa ez dauka, benetan.
Honetan triste. Zakete esatukiz reflektatzen dion zera. Postu merkantil bat egiterakoan a ver, no me chantajearán. Matxinada bat. Nun, kapuakoa? Vale, hortxe, bakarrik hau? Vale, a ver, zuek ona. Zuek hemen batu. Eta zuek hemen batu. Osea, zuzenean. Holantza ziko gara. Hau. Eta nire ikusten dudanez, bale, orain bai, bale. Basiko gara hemen. Hola joango gara hau bereganatzen sondalde guzti hau. Bale. Hemenik mozteko eta ja gero sartuko gara hauekin. Hau eta Sicilia, claro. Bueno, egia esan da Siciliako erreinua. Vale, bederatzi behar ditugu 10. Ditugula 5, 6, 7, 8, bederatzi 10, 11 behar ditugu, ezta? Ez, 10, vale, osea, hemengokoekin 4 eta 8, bederatzi eta 10. Honekin, ja, Siciliako... Ah, bueno, baina erreinu bat da, ezin dugu sortu titulu hori. Hostia. Ezin dugu sortu erreinua, porque guk ere erreinua gara. Baina, bueno, dukatuekin tabar bai geratu algarera. Como el peleón. Aibo. Vale, hauek galduta daude. Zegoen zer eginik hor. Zuek ona etorri. Usurpa el título de la baronía del Monte Casino de Lambert, el usurpador. En fin. Vale. Eta aquí zenbat daramagun, por cierto. Otairu minutua, pizkatzu bat gehiago egingo dugu. Tienes matxina da honekin bukatu arte edo. Hemen gaudelarik. Eta gero joango naiz neu dutxa atzera eta bar. Estatu behar dudala dutxa bihar ja lan eguna dala. Bueno, zuen txako gaur ere igual lan eguna izan da, nire txako ez. Vale? Osea, hemen ditugu ja... Posteun, 600... Zazpireun... Mila sortxireun tropa, Ez dago txarto. Zazpireun laurogeita hamabost. Vale, hemeko 54, hau denboraren gauza da. Dakidanez joko hau 1453 garren urtera edo irago egiten du, bale? Beraz, ideia, hasierako ideia bezala, garai horretara arte jolastera eta gero Europa Unibertsalizeko
jokora pasatzea. Vale. Listo. Esta es la paz. Cumplidos. Vale, listo. Ba, hemen ikutsiko dugu ziurazki, Oso gustora nahi jolasten partida hau, benetan. Aizo, pereda... Ja. Nola. Conde Edwin de Salerno. A su muerte... Vencedor del reino. Ya, baina... Revocar título. Condado de Salerno. Ezin dut. Educar hijo. Ezin dut. La gente... Ah, cascoak, mierda. Vale, a ver, uste dut... Ulertzen dudanez... Bere semea... Vale, osea, hau akatu behar dugu delako mutil bakarra, ezta? Bai, estriak alabak dira, beraz, hau akatzen badugu, hazlo, hemen... El regalo, enviar... Invitar, baina landa ere... Hastiatuta gaude. Zeren eta ez da inor gehiago akatu nahi duena. Bueno, alanda ere mendik utziko dugu gorko zoia pizkat luzetxoa da eta nik oso prestatzen ezi behar nahizela. Espero zuen guztok izan bazpak esmertu zuen zein du eta hurrengor arte lagunok. Agur!